gaur hau horrela ikusten degunen, bukatu gabeko obra ikusten da. Eta hala da, ez dago bukatuta. Hemen sendotu eginda, eta jaso eginda tetxua, babestu eginda ondarea, baina oraindik beste gauza asko egin beharra daude. Erortzeko puntuan egonda, baina arrisku hori gaindituta etorkizunera begira dago Debako Sasiola monastegia. Enuan pentsatzen hor goiko zapai hori berriz horrela ikusiko nuenik. Baina batekin eta bestekin hitzein da, diputazioak indigu lan handi hori. Eliza hau bere hortan mantendu eta indartu. Arriskuan zegoen erortzeko tezan edo, baina badakigu handik urte askotarako sendo irautzen duela. Ez dago amaituta, Gipuzkoako Foru Aldundiak Sasiolan egin duen inbertsioaren lehen fasea amaitu dute. Erortzear zegoen 16. mendeko eraikina kontsolidatu egin dute. Zabaia jaso dute, erorita baitzegoen toki askotan. Koroa berreraiki, aurrealdeko narriadurak konpondu eta bobeda egonkortu dituzte. Gainera eraikinaren 3 bobedatik 2 duela 400 urte baino gehiago erabili zituzten teknika berberak erabiliz konpondu dituzte, eta Sasiola eraiki zeneko materiala erabili dute gainera. 3. bobeda, zutik zegoen bakarra, gainaldetik sendotu dute, errestaurazio prozesuan azaldu ziren antzinako pinturak mantentzeko helburuaz. Zer lortu da? Lortu da noski gure ondarea, herri ondare hau berreskuratzea, mantentzea, eta baita ere eleiza hau historia handi dauken eleiza hau sendotzea. Ikusten dezunez, gauza asko egin die, telatutik, goritik hasita, eta asko segurazki ez duen ezautuko, baina aurretik ikusi deguna esan dikeu gaur egun hau sendotuta daula, eta etorkizunei begira hori gauza bat ona da herriantzat. Gure eginkizunetako bat dela, ondarea babestea, ondarea gure eskuetara iritsi dan hori ahalik eta ondoen gorde eta gizarteratzea. Beraz, egin beharreko gauz bat egin dugu, urteetan egiteko asmoa izan deguna, baina bere momentua iritsi zitzaion honi ere, eta legealdi honetan guk bagenuen eta badugu egitasmo bat, Santio bidea errekuperatzea, horrek daukan ondarea babestea, eskuratzea eta gizarteratzea. Izan ere, Deba ibaiertzeko komentu honek garrantzia itzela izan zuen Donejakue bidean, 1503an Sasiola Likona familiak frantziskotarrei eman zienetik. Eraikin hau, gaur hemen ikusten deguna, begia pixka bat izten baldin baditugu, ikusten dugu osatuta, hor atarian zegoen klaustroarekin, ospitalarekin, konbentuarekin. Hau, konjunto bat zen, bere frontoita guzti, 1505 urtean, 1505 urtean hasi zena. Eta famili batek bere borondatez eraikina izan zuena. Baina berehala frantziskotarrak etorri ziren. Eta frantziskotarrak izan zuten hau bere bigarrengo egoitza, Arantzazu eta Sasiola. Klaustroa, monastegia eta elizaz gain, ospitala ere bazuen konplexuak, baita pilotalekua ere. Frantziskotarren komentua izan zena baina, erorita dago, eta komentua zenaren oinarriak bakarrik ikusten dira. Garai bateko ospitala baserri bihurtuta dago, eta pilotalekua ere ez da zutik mantentzen. 1840an Mendizabalen desamortizazioaren ondoren, frantziskotarrek komentuaren jabetza galdu zuten, eta ordutik abandonatuta dago. Zutik dagoen eraikin bakarra eliza da, eta hor oinarritu da Gipuzkoako Foru Aldundiaren aktuazioa.
Kontsolidazio lanak bukatuta eraikinari erabilera ematea da orain lehentasuna. Asteko azken 15 urteetan kanpoan egin duten San Antonio eguneko meza barruan ematen hasiko dira. Baina etorkizunera begira, beste erabilera batzuk aztertzen ere badiardute. Arte eskola. Gure asmoa izango litzake hemen arte eskola bat ipintzea, noski bere ingurun gauzan batzuk egin, eta naiz bideratasuna bihurtu, viabilidadea lortu behar, ez bakarrik permisutik, baizik, gero ekonomik aldetik ere, hori maien gainean ipini dugu proiektu bat bezala. Gure asmoa dela, enkargatu, da hortaz, DBGsen izan barko loke, egitea ikerketa bat, aukera ikerketa bat. Estudio da alternatiba esaten dena. Ikusten balin badegu arte eskola ezin dela aurrera eraman, beste ikerketa bat egin barko duke, ze aukera dauzkegun hemen hau erabiltzeko. Da beti noski esan dean bezala, eleiza jabea danez gogoan eukita. Erretabloarekin orain zer egin? Esan dudan bezala, ateak itxi eta aldeite maldin badegu, hemen gerta daitezken, nahi ez genituzken zenbait gauza, baina nola aurre egin horrei. Lehendabiziko fasea izan da beraz hau, importanteena, baina Santio bidean badago beste ate bat zabalik. Zaziolakin ez gera ahaztuko, zaziolarekin jarraituko dugu.